Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitortu zagun humiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guztiz altsoa, eta gure pekatuak barkaturik, eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoiz, jainko alguztiduna, zure laguntzak egin gaitzala gai, beti zuzen dena hausnartuz, zuri atsegin zaizuna, hitzez eta egitez betetzeko. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Santiago apostoluaren epistolatik, senide maiteok, honela ari zerate esaten, gaur edo bihar, halako hilera joango gera, han igaroko dugu urtea, salerosian hariko gea, eta irabazi ederrak egingo ditugu. Eta ez dakizue bihar zer gertatuko den. Izan ere, zer da zuen bizitza? Kea da, orain agertu eta berehala galtzen den kea. Honela esan behar dezue, jainkoak nahi badu eta bizi bagera, hau edo hura egingo dugu. Orain ordea, zuen harrokeriaz puztuta zabiltzaten. Olako harrokeria guztiak txarrak dira. Egin behar duen ongia ezagutu eta egiten ez duenak pekatu egiten du. Jaunak esana. Erantzun salmoa. Zorionekoak gogoz behartsu direnak. Entzun hau herri guztiok, hartu belarriz lurrean bizi zeratenok. Zeren beldurtz naiteke egun betzean, etxaien gaiztakeriak inguratzen nauenean. Jauna zuekin, Jesu Kristoren Evangelioa, San Markosen liburutik. Aldi hartan, Joan honela mintzatu zitzaion Jesusi. Maixu, zure izenean, deaborroak botatzen ikusi dugu, gurekin ez da bilen bat. Eta guk galerazi egin nahi izan diogu, ez baita bil gurekin. Baina Jesusek esan zion, ez galerazi, ez da inor nire izenean milari bat egin ondoren, niretzat gaizki esaka ari daitekenik. Gure auka ez dagoena, gure alde dago. Jaunak esana. Horko lehenengo irakurraian, Santiago apostoluak nolabait ere halako realismo lezio bat eman nahi izan digu. Eta ez digu esaten, gaizki dagoenik, mundu ontako gauzak behar bezala, nolabait moldatzen saiatzea, jakina, hori egin beharra daukagu, baino ez pentsatuz hori betiko izango denik, edo hori esan genezake absolutua edo gauza bakarra denik. Horregatik, gogorazten digu, Santiago apostoluak egin behar ditugula jainkoak nahi badu, bizi bagera, edo hau edo hura egingo dugu halako humiltasun hori. Gauza, jainkoak nahi baduta holako espresioak horik da, baina batez ere da gogoan eukitzea errealitate hori. Hau da, ez da, obsesionatuta bezala bizi behar gera da, hortan pentsatzen, baina bai gogoan euki behar degula gure helburua non dagoen eta nora goazen. Hoxe da, Santiago apostoluak gogoratzen nahi izan diguna, halako realismo bat begibistan jarriz. Eta ez guri halako, esan genezake, jarrera negatiboa edo pesimista edukitzeko, holakorik ez, baizik eta jangoikoarengan konfiantza izan da, bizitzari eta mundu honi behar bezala aurre egin ahal izateko. Egian eta realismoan. Eta gaurko evangelioan, Jesusek esan digu halako esaldi misteriotsu bat.
gure aurka ez dagoena, gure alde dago, esan digu Jesusek. Hau da, askotan agertzen da evangelioan, Jesusek dauken jarrera optimista edo positiboa. Hau da, besteengan, jendearengan, batez ere gauza onak ikusten saiatzea. Ez da erresa, gehienetan jotzen dugu kasi kontrakora, gauza negatiboak ikustera. Eta ikusten dugu Jesusek positiboa ikusi nahi duela. Negatiboa izkutatu gabe edo ez ikusien egin gabe. Ohartzen gara, Jesusek ere gauzak esan behar dituenean esaten dituela. Eta nahi duela guk halako kriterio zuzenak ditzagula. Baina batez ere jarrera optimista horrekin. Ikusten dugu Jesus errukitsua dela. Jesusen gugan batez ere ditugun intentzio honak edo ditugun saiakera honak edo gauza honak ikusten beti nolabait ere ikusten dituela. Eta nahi dugu ere saia gaitezela hola jokatzen besteekin. Ez epaile zorrotz batzuk izango bagina bezala bakar-bakarra defektuak seinalatzen bizigeranak, eta honekin ez dut esan nahi, injustiziak eta zertu ez direnik, baina bai nahi duela Jesusek saia gaitezela ikuspegi optimista hori eukitzen. Horregatik, behin baino gehiagotan gogorazten digu, ez degula besteekin gogor edo zorrotz jokatu behar. Baizik eta saiatu beharra daukagula beste gauza onak ikusten, errokitsuak izaten, konprensiboak izaten, nahi degulako baitere besteek gurekin hola joka dezatela. Eta hori eskatzen digu Jesusi, berak evangelioan ekarri nahi digu mentalidade hau beti mesedegarria da guretzako. Eskatzen digu bere argi hori, bere hitz hori beti bihotzean eraman dezagula. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu gaurko egun honetan Aita Santuaren alde. Francisco gure Aita Santuaren alde Jangoikoak bere indarra eman dezaion, eska dezaiogun jaunari. Gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko Meza Santuan bereziki, Andres Zestau, Maritxu Alduntzin, Carmen Baraibar eta Jose Javier Ayerdi jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten, eska dezaiogun jaunari. Entzun aita ona bihotzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zure misterioak dagokien begirunez ospatzean apalik eskatzen dizugu jauna, zure ondintasunaren ohoretan eskaintzen dugunak, ekar dezaigula salbamena Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak Jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna, aita guztiz, santu, Jangoiko al guztidun beti eriko horri. Ez duzu gure gorespenen beharrik, baina zure doaia dugu zuri eskerrak ematea. Gure kantuek ez dizute zuri haintza handiago zen, baina bai guri salbamena ematen Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, santu eta ingeru guztiekin batean, goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen Seru
ogiaren iturri. Egitzazu bada, santu ogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan kaliza harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik. Hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure sarbitzari onartu behituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak. Jose Javier Ayerdi, Carmen Baraibar, Maritxo Alduntzin, Andres Zestau. Eta hildako guztiak ere, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Erroki zakizkigu arren guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia Doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jangoiko alguzidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hitza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak, aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zuena salbua izan behin zure izena, etorrekin zure reinoa, egin behin zure naia zeruan bezala gureare, emain duzu hau egunotako horia, barkatu gure zorrak, gure zorunari atrazen dion ezkero, eta ez duten gaituna eraman baina atera gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik emain duzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estuadietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurean ezberdin zure ospena eta horren itaren. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea guztien dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea eman batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan jaunaren pakea beti zuekin. Zue pakea enkarri. Jangoikoen mindotxa, zuk entzen dezu mutu berakoa. Erroki jauna. Jangoikoen mindotxa, zuk entzen dezu mutu berakoa. Una hemen jangoikoaren bitotxana munduko pekatua kentzen duena zoriontsuak jaunaren maira deituak.
dezagun otoiz. Jainko al guztiduna, salbamen sakramentu honetan eman diguzu ogia. Izan dezagula betiko biziaren ezaugarri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin berikan zaitzatela jainko guziaduna, gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren pakean. Every